Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Arratsaldeon, Maili. Iepa. Konta iguzu, zertan zabiltzen momentu hauetan? Oraintxe akitu dut batxilergoa eta orai uden lanian nahi naiz eta iraian unibertsitatean hasiko naiz. Zik hasiko duzu? Erderaz dago, lenguas y literaturas modernas. Ni oiek naiz, oiek urgizti, bide gehiagia, eta ez besterik gabe ikasketak bukatzen ari naiz, masteja euskal ikasketetan Baionan egiten ari naiz, eta momentu berean Bilapia Lizeoan, Liceo Katolikoan Baionan irakaslea naiz, euskara irakaslea. Lehenik eta behin, Amaiurren inguruko informazio orokorra, ez dakienarentzat, non dago kokatuta? Amaiur Baztan Bailarako iparraldean dago, Frantziako mugatik 21 minutotara, eta... Biztanleari dagokionez, zenbat bizi dira bertan? 200-300 inguru errango nuen. Eta hauetatik gazteak zenbat izango ziren? Ez dakit egierran, osea... Baina badire? Badire. Aguantatzen dute? Bai. Eta herritarren bizimodua laburbilduz, zer nolakoa da? Segun batzuk familia haunitz badaude, eta gero gazteak eta hola ikesten edo lanian edo la. Eta gazten egunerokotasuna zein da? Nik errango nuke gehienak daudela lanian eta edo ikesten, eta haunitz tortzen direla asteburutan bakarrik. Eta asteburu beste egun batean, gazteak izaten duzuen ohitura edo egiten duzuena, zein izan ohi da? Ni egierran haunitzetan gaten nahi, nik hasten dut bestan ere adinekoekin, Elizondon Mauten kuadriakin, eta gero elkartzen naiz Amaiurkoekin, eta hoi. Bizket, banda kamiatzen zara, ez? Eta zure ustez, Amaiur ongi dago kokatuta geografikoki? Bai. Ze azkenean, Baztanen egotean, ja bada holako elkartasun bat ezala, eta Iruñetik hurbil dago, eta Frantziatik ere bai, osea, iparraldetik ere bai. Kontuz manerten Baztanen dagoela, eh? Baztanen dago, orai bai. Eta betze zer herritako gaztekin izaten du harremana, Amaiurkoak? Batzukin gutiago, baina adibidez badaude Iruritakoekin nik uste dut baietz, ze orai gainera batzuk daude sokatira taldean eta hola, eta orden, hoi. Gero, belaunaldien arabera, zer izango da pixket? Bai, ere bai. Eta, zure ustez, Amaiurrek bizi soziala handia badu? Nik uste dut leheno bazuela gehiago, ze ostatu bazuen, baina orai aztu ostatuik, eta nabaritzen da herri batean, ostatuik ez izetia, baina bai. Bihar denan dako elkartzen gara eta hola. Non gaude?
egi honetan bidegen gira, Baxena Fajoan, besterik gabe. Zenbait jende bizi da herrian? 700 pertsona pasa bizi dira bidegeiko egian, Xuxen, ez da egite egiten. Eta gazteak zenbat zareten badakizu? Gazteak Xuxen ejaten enakike ere, baina hasteko komitea baita egiko gazteak biltzen dituen elkartea edo. Badira bai gazte gero ez dakitze adinetan neurtzen zu, baina hori komitean izaiteko adin horretan badira bai 50 pasaka gazte edo agian gehiago. Eta zein da herritarren bizimodua laburbilduz? Herritarren bizimodua jendea bidegeitarrak bizimodua, ezakit bidegeitik ateratzen dira pixka bat hori baldin bada galdera lan egiteko edo badira bidegein berean lan egituten jendeak, baina bidegein ez dira profesio guziak, ordean kanpora ere joaten dira lan egitera, ez bortxaz biziki urrun, gehienik Baionaldera egin nuke. Eta hori gero bizia ere iduritzen zait bidegeitarrek bidegein egiten dutela, gehienek egian egoten dira asteburutan. Eta zein da gazteen egunerokotasuna? Gazteen egunerokotasuna, ze nahi zuen egin? Nola bizi da gaztea bidarraien gazte bat? Berdin, ikasketak egiten ari baldin bada gazte bat bidegein berean eskola bakarrik bada, eskola elebidu. Gero kolegioa eta lizeoa pasatzeko behar da alden du pixka bat bidegeitik, bai Gojira edo Garazira gehienez joanez. Eta gero lizeora agian edo Garazira edo Baionara eta behin Baionan ikasketak eginik edo gero unibertsitatea behar da urgunago eta gero normalki asteburutan bidegeitar gazteak ere gehienak egin nuke bidegein egoiten direla lagun artean edo eta bestalekua edo inguruko herrietan egoten dela egin nuke eta aski bidegeitaren artean. Gehienak edo. Ongi kokaturik dago geografikoki herria? Herria geografikoki ongi kokaturik egin nuke baiatz, ni konten naiz bidegein bizirik. Egin dut herrian bertan bada bibal bat edo supermerkatutxo bat, ostatu batzuk eta ondotik erosketak egiteko edo bai berdera joan urruntxeago, erosketa handiak egiteko edo itxasu edo Garazira edo laurden bat bide eta gero Baiona ere 30 minutura da, hiri gixakoa. Eta zer herriko gazteekin duzu harreman handiena? Zer herriko gazteekin? Egiazki ez dira gazte hainitz ere eta iduritzen zait gazte gehienak herriko giroan egoten direla eta herriko gazteekin ez da egin nuke herrian diren gazteak bilakatzen direla herriko gazte sinpleki kuadrilla edo hemen kontzeptu hori ez da egualdean bezala, baina hala ere egin nuke adinkideak herrikoak hori litzateke kuadrilla bidegeikoa.
Eta herriak bizi sozial handia du? Ostatuak badiren heinean bai, hala ere jende bat elkar liteke asteburutan ostatuetan eta gero bizi sozial handia, janen nuke ez dela hegoaldeko herri batean elkartzen den bezain bat elkartzen hemen jendea. Gehiago familia eta lagun hurbilekin behar bada etxeetan gehiago elkartzen da jendea hemen. Bertako haur eta gazteek, non ikasteko aukera izaten dute? 12 urteak arte eskolan, eta gero Lekarozko ikastetxean DBH eta batxilergoa, eta Elizondoko lanbide eskolan zikloak, eta gero Iruñe edo hirietara. Hemen inguruan batxilergo arte edo erdi maila eta goi maila ez? Bai. Gero ja unibertsitatea eta segun maila egin, kanpora joan bazara. Eta hizkuntza ereduetan zen izaten da hautatuena? Amaiurko eskolan bakarrik badago D eredue, baina gero Elizondo makit badagola A eredue, baina alare gehien aukeratzen dena da D eredue. Eta herriko gaztauniz gaten dire unibertsitatera? Nik uste dut nahiko txo gaten direla, baina ere bai bertzea unitz gaten dire goi mailako zikloak itera, osea da erdi eta erdi nik uste. Eta lan eskaintzai dagokionez, badira aukerak gaztentzat? Bai, bueno, ostalaritzan beti badago lan eskaintza eta adibidez hurbiltugu dantzarineko bentak eta hor beti badago lana eta gero, ez dakit, aurrek zaintzen edo seguro ere baiet badagola, baina... Herriko gaurrek eta gazteek non egiten dituzte ikasketak? Ikasketak beraz, bidarrein berean bada eskola elebidun bat, zeinetara abian diren herriko gazte gehienak jainen nuke. Gero ikastola bat bada adin berekoentzat hortza izan eta hortara ere bidarreitar augen parte efektibo bat abian da, ustez. Eta ondotik ikastolara joan direnak edo ikastolan txegitu nahi duenak, baute kolegioa Kanboan eta gero lizeoa Etxepare Baionan. Eta besteentzat kolegioak badira segitu nahi dutenak publikoan edo badira kolegioak Baigorrin eta Garazin adibidez edo Kanboan edo Baionan. Baina gero segitu dugu lizeora segitzeko gehienak Baiona edo Garazira abian dira, Garaziko Nafajo lizeora. Eta lanbide hezkuntza egin nahi dutenentzat Baionan dira lizeoak. Ondotik unibertsitateen afera, Baionan badira ikasketa edo universitario batzuk, baina hala ere Frantziara joaten da ikasleriaren ikasketa universitarioak egin nahi dituen ikasleriaren parte handi bat hala ere Frantziara edo abian da. Euskaraz segitu nahi baldin baditu bere ikasketak gazteak aldiz bortxatua da hegoaldera Euskal Herriko Unibertsitatera edo Nafarroako Unibertsitatera publikora joatea ikasketak egiteko. Eta ze ikasketa nagusitzen dira? Ze ikasketa nagusitzen dira. Bidarrein hala ere uste dut badirela gazte hainitz lanbide heziketara doazenak eta
lanbide eskulan bat egitera bideratzen direnak. Adibidez, konparatuz Baiona bati, egunekotan ustez aixe gehiago. Eta beste, baina badira ere ikasketa universitarioak egiten dituzten gazteak Bidegain. Gazteak herrian gelditzen zarete bizitzera? Jaren nuke baiotz, jaren nuke Bidegain ebe lotua da beraz lanbide heziketa egiteari eta joan gero eskulanean hartzeari. Artisau bilakatzen dira gazteriaren parte baten ustez, eta beraz hemen bada artisautza lana, badira elektrikariak, igeltseroak eta zurginak eta bar. Eta hemengo olako enprestara sartzen dira lanera, ustez parte aski handi bat, eta orduan hori hemen egoten dira bizitzen Bidegain. Orduan hemen badago lan eskaintza gazteentzako? Horientzat bai, eskulanean ari diren horientzat. Gero, nire ustez ikasketa universitarioak segitzen dituztenentzat, gehiago Baiona aldera joan behar dute lan egitera, edo ez egiteagian kasualitatez bujuliago dutu batzut ez baita, hori hemen bertan gutxi. Eta hemen gazteak norberak sortzen du lana? Edo joera dago gehiago enpresetara eta joateko? Bai, iruditzen zait gehiago enpresetara joateko joera badela. Bai, uste bai. Nahiz eta badiren batzuk. Ze ikuspegi duzue gazteek emakume eta gizonen eskubide berdintasunaren inguruan? Bueno, pues beharrezkoa dela. Eta gai honen inguruan zein da solasa? Pues eske segun norekin elkartzen naizen, ze hitzetan batzuk ez dute ideik ere eta botatzen duzte kriston astokeriek, eta orduan pues nahiago dut ez solastu ni buruz beraiekin, baina gero bertze batzukin elkartzen naizelaik, pues bai, komentatzen dugu eta ez dakit, pues adibidez azkeneko bestetan ere bai egoten diren, osea, besta guztietan badaude erasoak, eta pues oie komentatzen eta hola, eta niri erranadat, pues ez nire lagunek, baina ez daunek erranadat pues komentatzen eta hola, badaudela aize gehiago, baina nik uste dutena da lehen ez zirela erten. Eta nik uste dut badagola pentsamenduet dela erasotzailea ez dela gure hurbilekoa, eta nik uste dut erasotzailea dela gutien espero dugun persona, baina zautzen dugune. Egitarau berexik badugu, genero berdintasunaren inguruan, ekitaldiak antolatzen direnak urtean zehar? Bai, bueno, martxoak 8, azarako 28 ere bai, eta gero hauek antolatzen duzte gehienetan Inarrosi taldiak eta gero instituto mailan Burrumamoreak. Iritzi eta jarrera aldaketa ikusten duzu gizartean gai honen inguruan? Nik uste dut bertze gaiekin bezala haunitzek pasten dutela eta ez dakitela deus eta ez dute deus jakin nahi, eta bertze haunitz kontzientziatuak gaude. Uste duzu iparralden hemengo egoera berdina dutela? Espero dut opia izetia, baina ez dakit. Ze ikuspegi duzue gazteak gai honen inguruan? Genero berdintasunaren inguruan, ene ustez azken aldian ez Bidegain bakarrik, baina Euskal Herri osoan eta Euskal Herritik haratago ere, nire ustez. Feminismoak hartu du toki bat eta beraz zentzu komunean
garatu da genero auziaren beharrezkotasuna. Hemen hori praktikoki agertzen alda adibidez komiteetan edo komitean problematika hori leheno ez baldin bazen sekula aipatzen edo orain aipatzen dela eta hori ustez gauza ona da. Besterik gabe, bai, nire ustez kontzientzia hartze bat edo bada edo izan da. Eta ez hori, baina hortan, uste dut pauso hortan girela. Eta gai honen inguruan eztabaidatzen duzue zuen artean? Bai, noski gero pentsatzen dut hori ere Euskal Herria osoan bezala edo badira edo orain azken aldian mugimendu berrien sojelarekin edo adibidez mugimendu sozialistaren edatzearekin agertzen da, eztabaida bat, zeinetan mugimendu sozialistak osotasun baten baitan kokatzen duen genero problematika eta beraz erantzuna ere osoa edo globala eman behar zaiola aldarrikatzen duena. Eta hori orain gauz Ipar Euskal Herrian, adibidez, ez dut uste hainbeste emaiten denik eztabaida hori edola, baina hasten da eta geroztak gehiago entzuten da, adibidez, Itaiak hori genero auzia lantzen duen mugimendu sozialistako antolakundeak gero eta toki gehiago hartzen du edo erasoei edo erantzunak emanez eta hori bai bada eztabaida hala ere gero egi mailan, bidegi mailan adibidez bai izan daiteke baina depende pertsonetaz zen ustez. Herrian gazteak elkartzen zarete? Ni bederen ez. Eta, gelditzen diren horiek, gelditzen badire, zein izaten da gelditze horren arrazoia? Nik uste dut haunitzetan gelditzen direla mendire buelta bat gatera mateko edola. Eta parranda pixetiteko igual? Edo bestaiteko, hori beti, baino. Eta erango zenuke gazten edo gaztedian elkartasuna badagoela? Bai, bueno. Pues badaude ideia desberdinek ere baitartean. Orduan, pues, nik uste dut egoten halko zela elkartasun gehiago. Eta ze mugimendu aurkitzen dugu? Bai, berdine, Amaiur mailan eta Bazta mailan ere? Amaiur mailan ez dago mugimendu ikola, zedenak dire Baztan mailan ja dena batian iteko, baina badago talde feminista bat, talde ekosoziala, eta gero institutuan ere bai badaude mugimendu desberdinek, eta hola. Eta institutuan zuentxe bukatu duzula, ze mugimendu aurkitzen dugu? Badaude bi mugimendu, bat da Lekaroz mugitu, eta da ikasleriak martxanen partetik, eta bertzea da Burrunba Morea, eta da mugimendu feminista bat, eskola barnean. Ikasle mugimenduak, ez? Hoi da, bai. Eta gaztetxeik badugu? Bai, badago. Amaiurren badugu gaztetxea? Bueno, Amaiurren ez, baina Elizondon badago. Herrian gazteak elkartzen zarete, mugimenduren batean edo? Herrian berean, bidegain ditut gazteak elkartzen dira komitearen baitan, komitea da herriko festak antolatzeko den talde bat. Gero bidegain herriko besta horiek antolatzaz gain, adibidez antolatzen da pala eta eskuskako txapelketa bat, eta horretarako ere antolakuntza bat behar da, eta orduan talde bat, gazte talde bat elkartzen da, eta orduan bai, baina beti besta eta kirol edo inguru horretan gaia baldin bazen talde edo problematika sozialak lantzen dituzten taldeak, bidegain berean ez
ez da problematika sozialetaz hitz egiteko elkartzen den talderik edo horretan gero hori da gehiago hori lantzen dat gazte talde batzuk badira politikaz edo orokorki bai kulturaz batzuk aldarrikatzute gehiago, baina politikaz eta kulturaz hitz egiteko eta gauzak antolatzeko elkartzen direnak eta horiek gaztetxeak dira. Gaztetxeak badira Ipar Euskal Herrian hala ere garai batetik segida bat hartu duten gazte batzuk badira gaur egun gaztetxean segida hartu dutenak, baina adibidez badira Itxasun, Luguson, Garazin, Baigorrin bada talde bat ere, ez dena bortxaz gaztetxe bat, baina gazte talde bat eta Basaizea. Eta orduan horiek bai gehiago lantzea dituztela problematika batzuk politikoak ez. Eta gazte mugimendu berezirik edo badago? Gazte mugimendu badira gazte mugimendu politikoak, ostian aipatu dudan mugimendu sozialistako GKS adibidez gazte antolakundea da. Bada ere hor gazte talde bat Xuti gazterena antolatzen hasi dena eta jendeak geroz eta interes gehiago duela ejan dezake politikarekiko orokorki edo militantziarekiko eta hori pentsatzen dut gauza ona dela. Eta gazteen arteko elkartasunik ikusten da herrian? Herri honetan berriz ere bidarrein konkretuki bai gazteen arteko elkartasunei, baina sinpleki horrela. Gero Ipar Euskal Herri mailan, egin nuke hor adibidez azken urteetan, errepresioa eman dena gazteekiko adibidez bidarrein, gerozta haunitzagoa izan da, eta orduan errepresio kasu bakoitzarekiko, idurizen zaitala ere gazteak erakutsi dutela elkartasuna artean eta jende atera dela kalera atxilotuak izan direlarik eta bai iduritzen zaite Ipar Euskal Herri mailakoa. Beti ere gero diot gehi hori nik hitz egiten dut, baina gehiago euskal komunitatearen baitan gertatzen denaz hitz egiten dautzut aski, egin nuke Ipar Euskal Herrian aski zatitua baita zentzu horretan Zer ikuspegi duzue bertako gazteek Europa mailan gertatzen diren kontuekiko? Bada ardura zuk uste? Nik uste dut ez. Estatu mailan gertatzen direnekiko? Pues igual gehiago hurbilago dagolako, baino ere ez sobera. Nafarroa mailan? Horri igual gehiago. Bai, baino eski ez dakit. Osea, badakit batzuk baiet bautela ardura hori, baino bertze batzuk zero. Eta ja, bastan eta herri mailan gertatzen denekiko? Horri igual gehiago. Baina eske berriz ere, badaude persona batzuk pues ez zaiela inporta. Eta bertze batzuk baiet eta impliketzen dire. Baina orokorrean zer erango zenuke, gizarte bezala? Ez dagoela implikazioik. Implikazioik eta gustu duzu pixka eta arduraik ere ez. Eta zure ikuspegia Euskal Herriarekiko zein da? Pues Euskal Herrie, Euskaldune eta denak bat, osea, iparraldia eta erkidegoa eta Nafarroa denak bat nik uste dut. Ederki, orain berriz ere gaiez aldatuko pixket, saio honetan, oinarritzen gara pixket Nafarroako eta iparraldeko senideetasun harremanetan, kasu honetan Amaiurrek bidaraiekin badu,
Zu bazenik izun? Ez. Ezagutzen duzu Bidaraiko herria? Pues aitzez bai, baino ez dut uste egon naizenik. Baran bezala, harreman hau badago. Errango zenuke harreman hori izateak hobetzen duela bertzarekiko dugun ezagutzan? Pues ez, nik ez nagien bazagonik harremana ere. Eta zuko orokorrean zer irudi duzu iparraldeko herrietaz? Pues niri iruditzen zait iparraldeko herriek daudela nahiko frantsestuek. Batez ere gazten pues, inguruen edo ze ez dakit. Nik bauten pentsamendu da gaztek han naizte euskeraz ikesi ez dutela gero beren artean euskera ibiltzen, eta egia da Nafarroan ere ipasten dela, baino baztanen justo ez. Orduan, pues, ez dakit. Zuk ikusten duzu, euskararen presentzia, bastan mailan adibidez, iparralden dagoena, baino egoera hobe bat Bai, dela, ez? bai. A ber, zer edaten dugun Bidaraiko lagunak. Eta izaten da, badago nolabaiteko harremanik, Amaiur, bertako elkarte, bertako gazte, bertako ekitaldi eta iparraldekoen artean? Bueno, nik uste dut ez dagoela sobera, baino bai saiatzen dire iparraldeko dantzariek, iparraldeko jende pixket importantia kartzen ekitaldi importantetara. Eta zer gustatuko zitzaizun galdetzea, hobek ezagutzeko Bidarai? Pues ja, egun batez arat gango banintz, aber zeiten alko nuen. Ze ikuspegi duzu bertako gazteak orokorki Europarekiko? Europarekiko, hemen bide jeiz itzegin behar banuke, ez dakit iritzi hainitzik baden edo iritzia da orokorki zentzu komunak duen iritzia Europarekiko. Europa hitz egiten baldin badu Europak batasunaz aliantza politiko hortaz. Gero hemen Ipar Euskal Herrian beste tokitan bezala, ustez batzuek Europak batasuna ikus dezakete askatasunaren, baina gero progreso bat edo hobekuntza baten ekarle edo Euskal Herriaren interesak defendatuko lituzkeen entitate bat bezala. Aldiz beste batzuek edo batzuok, egin nuke, horrekin iritzia aipatzen dut, Europa behar bere praktikan eta kokatu eta Europak batasuneko herrialdean momentuko evoluzioa behar dela ikusi eta ez dut uste bat ere gure interesak defenditzeko entitate bat denik. Eta arduraren ikuspuntutik batetik 10 baloratuta, zenbat arduratzen dizuete hemen herriko gaztei, herriko bertako kontuek? Herriko bertako kontuek 10etik 10 emanen nuke, aipatzen baitzen nuen zertaz hitz egiten eta guzi. Ustez herriko gauzaz nagusiki edo bakarrik nagusiki hitz egiten da eta lehenik importatuan gauza bide jai dela egin nuke. Eta eskualdeko kontuen inguruan? Bai, bide jai baino pixka bat gutxiago, baina ere eskualdeko aferek importantzia bat dute. Beti ere bide jaiko
Bidajiko komunitate euskaldunari gai batzuek gehiago interesatzen diete eta besteari, euskaldunari janai dolarik euskalduna, euskaldunak bidajain gehiengoa direla egin nuke, baina gehiengoa ez dena da euskararen egoerak janguratzen duen taldea edo euskal nazioaren problematikak janguratzen duen edo partea aixetipiagoa dela egin nuke. Eta Akitanen inguruko ardura zenbatekoa da? Depende behiz ere ze komunitaterentzat. Batzuendako gehiago da Euskal Herri mailako behiak inportantzia gehiago dute batzuentzako eta besteentzako Akitania mailakoak. Eta Frantziarekiko? Eta Frantziarekiko behitz berdin egin nuke, baina oroak ikuspuntu objektibo batetik ere iduritzen zaite denei arduratzen diela Frantziako behiak edo. Eta zein da Euskal Herriarekiko duzuen ikuspegia? Euskal Herriarekiko dugun ikuspegia bakoitzarena edo behizaik batzudan talde bakoitzarena uste dut diferentea dela. Eta egon uste dut bidajain ere, Euskal Herrian egon den bezala zatiketa bat ere egon dela komunitatearen baitan alde horretatik, erritaren baitan alde horretatik, eta duritzen zait ez dela garaian bezain problematikoa, baina hala ere horren zantzu batzuk, zatiketa horren zantzu batzuk badirautela. Zenbat hizkuntza ikasten dituzue herrian? Herrian, ikastolatik, ikastola elebiduna denean euskara eta frantsesa hastapen batean. Eta euskara eta frantsesa ikastetik, gero kolegioan baduzu aukera edo espainola edo gaztelera edo ingelera ikasteko. Eta uste dut liseora iristen zirela bi hizkuntza eta erdi edo laurdenekin, eta gero liseoan sakontzen duzu hizkuntza bat. Agian batzutan baduz ingelesa eta espainola lantzen dira, baina maila biziki apal batean iruditzen zait. Eta zein da euskararen egoera orokorrean? Euskararen egoera orokorki bidajain hasteko eta orokortuko nuke Ipar Euskal Herriko barnekalde guzira. Ejanez, momentu honetan badela biztanleriaren gehiengo bat, gehiengo handi bat ere ejan nuke euskalduna dena bidajain. Baina zaharragoak hartzen badira, eunetik hurbilduko litzateke bataz besteko da, eta gazteak hartuko balira aldiz, euneko zerotik hurbilduko litzateke, ez da bat ere euneko zero, baina jane dut, aixea palagoa dela euskaldunen kopurua gazteen artean, naiz eta janen nukeen garai tarteko generazio hortatik hasi dela pixka bat gerozta gazte gehiago saskan edo euskara ikasten. Baina ez egitea
betiko berria den. Eta etxeetan zein da euskararen egoera? Etxeetan berdintxu generazio etxe batean, momentu guntan ez da hala, baina hartuko baginu garaiko etxe batean, hiru generazio bizi diren, izan litzateke amona edo aitona euskaldunak, semeak haien aita, beraz aita edo ama euskara dakitenak, baina transmititu ez dutenak edo ez dakitenak batzuk, eta haien gazteak ez dakitenak edo badakitenak eta pixka bat. Gazteria hori pixka bat behiz euskalduntzen, ere enaiz segu jotaz baina. Eta kalean? Eta kalean, ea etxean kalean baino gehiago hitz egiten den, baliteke Aiton Amonekin, hemengo gazteak Aiton Amonekin hitz egitea edo aitatxe ematxekin euskaraz hitz egitea, aldiz kalean bat ere, hori beste realitate bat. Eta administrazioan? Herriko etxean eta? Bai. Bai, beraz, alde horretatik ere iduritzen zait gerozta gehiago sartzen dela euskara, horrek errealki ze aldaketa ekartzen duen hori ere beste gehiago bat da, baina bai, herriko etxean iduritzen zait gauza gehiago egiten direla euskaraz. Eta normalean ze hizkuntzetan solasten zarete zuen artean gazteak? Bidarrain gazteak normalean gure artean frantsesez hitz egiten dugu. Dudarik gabe gehienek, nahiz eta ere batzuk euskaraz hitz egiten dugun, eta nire ustez gehienek ere badakitan euskara eta besterik gabe. Bat amaiurko edo biztanle bakotsari eta zauzten nahi duzielarik bidarrei zautzerat eta ez du da bidarreitarrak amaiurrera gonbidatzearekin eta ez besterik gabe agurrero bat eta ikusiko garelakoan.